gazte! Gaurkoan gazteguna dugu eta egun mundiala espero dugu, bai supergaztek eta bai superetxegi. Apai! Ari gara ja bostun pertsonentzako bazkaria prestatzen, afaria. Eta, bueno, hasi da ja jende horbiltzen, badira ere kuskusero batzuk, leku aldaketa dela eta horbitu dienak hola bidatu eta ber zer nos dagoen ikusteko. Baina, bueno, orain garaia da hor lanen ari diren horiek ezagutu eta gauza batzuk aldatzeko. Bueno, beste urte batez honen paella egiten, Hori da marka, Bai, urtero bezala, kuadrilla hemen paella egiten. Eta urten, zer duzue, mandarra da? Bai, urten jarri dugu. Erakutsi. Kuadriako batek egin dugu. Zeinek egin du? Antxone, kuadriakoa. Eta ze moztua zen txarada gaurkoan? Oso ondo hemen tope lanean eta begira, hemen ditugu guztiak eta gehi egingo ditugu. Goxo gonen dira, ezta? Bai, oso ondo, goxoak. Ze kuadrilla ongi eguzkitan? Ongi eguzkitan? Bai. ¿Nos animamos a la comida juvenil o no? Yo no, hijo mío. ¿Os dejo para vosotros? Hemen musikari guztietan profesionalena, Zer moduzio dago iza? Bueno, oso ongi, baina nahiko nekagarria. Orain ja deskantzatzera, ja. Bueno, giroa behintzat jarriko zenuten, Bai, bueno, nik uste dut gustatu zaiela, Aurten leku berria, Zer deritzozu? Pues nire ustez leku hau askoz hobeagoa dela, ze Salesianosek aurten jaierrikoien alde bulkatzea oso ongi egon da. Eta hori, ea bazkaria zer moduz, eta hori. Beti bezain hona gongo da, Aurten hobeago, ze aurten natxoak daude. Kaixo, super etxebi naiz! Eta zu? Gazte bazkaria da? Bai, begira, azkenean eman dugu buelta goxoa goizean ziar eta horrela, orain gazteok, gazte bazkarira. Abinaren inguruan, nik aspaldi utzi nion hola urteak betetzeari. Horregatik ez duzu inoiz sokatira uzten, Moment sokatira uzteko, Giro pollita, taldeak nesken txapela eskuratuta, mutilen lana ikaragarria. Eta bosa zenbaki borobila ikusten du. Aizu, guzkitarako krema ere ematen dugu, zapia eta guzkitarako krema! Beldurra galdu duzula konturatzea. Ondorioak onartzen dituzula. Que antes de que se lleven a alguien de su casa, te van a tener que sacar a ti por la fuerza. Momentu guzti horiek, auzoak alde batera edo bestera biratzea erabakitzen dute. Independiente edo menpeko egiten gaituzte. Eta azken finean, atzoko eta gaurko borrokak berdinak dira. Son esas luchas que nos convierten en terroristas para algunos, o en luchadoras para otros. Nosotras tenemos claro que solo somos jóvenes de este barrio.
que somos las mismas que hace 40 años. Argi daukagu atzokoen lekukoa hartu genuena garela. Que somos las nietas de las brujas que no pudieron quemar. Somos las que sacan adelante su barrio día a día, en Auzolan. Irakasle gehiegikeriak egitean, patioan geratzen garena gara. Somos las que nos vamos de campaldi en colectivo. Las que sacan nuevos proyectos para el barrio. Etxe txuri bat abesten duguna garela. Baina batez ere, argi daukagu hurrengo belaunaldien aitzinekoa garela. Y que somos las que ayudarán a que dentro de 40 años sigan gritando ¡Gora Txantreako Gazteria! Euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Guazen korrikaz, ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Produktu erotikoak konpartituko aldituzte. Bai, noski, hori beti. Bueno, entzududanez, zuek izan zarete karro mundial hori montatu duzuena. Ze lan handia izan da? Bai, hasieran bai, bueno, ja gero jarri genituen pilak. Esan da lan gogorra, egon gara kontrarreloj eta casi no acabamos. Eginak hasi, bide erdia. Basoetan, pinu tapagoa, euskara da, geroa. Lastar badi, karrikako jana, euskalduna. Guazen korrika, ona aukera, jalgia di euskara, laga erdara, bizi ganoraz. Quiero envolverme en tus brazos, que no quede entre